karbonoaren kontuak ez dute kuadratzen, ze segitzen du asko kutsatzen, da Europan azkena dabilenetako bat neurri korrektiboak jartzen. Orduan, hori berdintzeko eta Europar Batasunaren isunak saihesteko, saiatu behar duzu zerbait egiten. Eta bueno, pues hemen Gipuzkoan saiatzen diren bezala, erraustegiaren emisioak berdetzat konsideratu ditzaten eta inkluso subentzionatu, pues Irlandan egiten dute pinuerekin, sitkako izei honekin.